Marta Luxan, Euskal Herriko Unibertsitateko soziologia irakaslea da, demografian doktorea, beraz gai hontaz badaki, eta AFIT erakundeko kidea. AFIT EHUko antropologia feminista ikerketa taldea da, eta talde lan handiak eta ederrak egiten duen taldea. Hainbat liburu argitaratu ditu gauza diferenten inguruan, demografiaren bueltan ere bai, eta demografiaren azpiko xetasunen gainean, eta feminista izanik ere baditu publikazio interesgarriak, besteak beste, guk asko erabiltzen dugun bat, edo saiatzen garena erabiltzen, eta da ikerketa feministez, metodologiez, zer ulertu eta zer egin beharko genukena, adibidez. Esango nuke demografia kritikoan kokatzen zarela. Edo, orain esplikatuko duzu, behar badezta horrela, ez? Baina, agian demografiaren begirada tradizional edo tradizionala baino gehiago hegemoniko edo, indarrean dagoen batetik beste begirada bat ematen diozula, ez? Eta, iruditzeza zure tituluak ere hori iradukitzen duela, ezta? Irakurketa demografiko bat, kopuruak zertarako, kontatu edo zertarako, bizitzatu inetara urratsa emateko, ez? Beraz, Marta, nahuzunean. Bale, mila esker, lehenengo Imanolek esan duen moduen ohore bada hemen egotea, ez? Jakinek antolatzen duen UEUk, jakinek Usurbileko udalak antolatzen duzuen ikastaro honetan, ez? Referentzia bada, ez? Hor jesarrita egon naiz askotan, eta hore bezain beste erronka, ez? Eta are gehiago Imanol Esnaolaren ondoren hitz egiteak, ez? Elkar ezagutzen dugu orain dela denbora luze, gauza batzuk egin ditugu elkarrekin, baina egia da berak jarraitu duela, ez, demografiaren eremuan ni baino askoz ere inplikatuago, ez, ni orain momentu honetan uste dut gehiago ibiltzen naizela herri mugimenduen inguruko, ez, ikerketan, baina badakizu, bakoitzak bere obsesioak ditu eta demografian ere obsesioetako bada, eta orduan Loreak esan duen moduan, bai, nahiko ikuspegi kritikoa daukat gauza batzuekiko, eta hori da baita ere gaur zuekin partekatu nahi dudan gauza bat, ez? Egia da trampa pixka bat egin dudala, ez dut prospektiba egingo dudana da, niretzat demografiak nola begiratu beharko luken, edo demografiari buruz hitz egiten dugunean ez zenolako gauzetan pentsatu beharko genuken, eta hori bai, bukaeran bai egingo dudala, ez prospektiba hori egiteko nire uste zeintzuk diren, ez, erdigunean jarri behar ditugun elementuak, bai? Orduan, horixe, ez, trampa txiki bat, baina uste dute helduko dio dela, ez, proposatutako ariketari, eta asko gustatu zait, Imanolek esan duen gauza bat, ez, azkenean erabaki behar duguna, ez dagoagu bola bat eta ikusiko dugu zer gertatuko den, hartzen ditugun erabakien, edo guk beste batzuk guztion artean, ez, baina hartzen diren edo hartzen ditugun erabaki batzuen ondorioz leku batetara edo bestera helduko gara eta non egon nahi dugun eta non ez, eta nik esango nuke orain arte agertu diren, ez, hitzak nireak egiteko, niretzat eta horregatik kopuruetatik bizitza duinetara niretzat, ez, helburua litzatekela, ez, lurralde hau zapaltzen eta zeharkatzen dituzten, ez, pertsona guztien duintasuna bermatuko duen, bastakit, gizarte batera ikitzea edo nahi duzuen moduan. Baina, hori sarrera moduan, orduan saiatu, 4 puntutan antolatu gaurko ekarpen hau, 3. depende nola noan laburtuko dut edo ez, bai, orduan lehenengoa litzateke zertan datza demografia serie eta nola begiratzen diogu, uste dudalako, merezi duela horretan, 5 minutu hartzea, bai, 2. mito demografikoak, ez, edo askotan edabidetan irakurtzen ni oso urduri jartzen naiz, ez? Edabidetan agertzen direnean auzi demografikoak ze beti dira auzi beti arazo, ez, eta beti ezkor, bai?
Eta orduan, bueno, horren inguruan labur hitz egingo dut, baina gauza batzuk esan nahi ditut. Ugalkortasunarekin bueltaka, uste dut, bueno, azken hilabetetan, asteetan, ez, berriz ere jaiotzen jeitxigera, laguntzak eta gai horiek pilpilean egon direla, eta, bueno, horren bueltan zerbait esan nahi nuke, ikusiko dut noraino heltzen naizen, eta beste irakurketa bat bizitza duinak, bueno, hor egingo duana da, zerrendatu elementu batzuk, niretzat ezinbestekoak direnak, ez, nolabait etorkizun demografikoa irudikatzea aldera, bale? Bueno, lehenengoarekin goaz, ez, hau oso gauza oinarrizkoa da, baina agian merezi du honetan pentsatzea, da, zein da demografiaren ikergaia, eta esango genuke dela pertsonen bizi konstanteen azterketa, bizi konstanteak esaten dudana da jaio eta hiltzen gara, baina goazen modu zabal batean ulertzea, ez, bidetikan gauza asko gertatzen zaizkigu, bai, lagunak ditugu, ez, demografia orain arte uste dut egin beharko duela, ez, baina laguntasuna gutxi aztertu du, baina, ez, bikoteak izate ditugu, seme alabak gaizotzen gara, ez, lan batzuk egite ditugu, enplegu batzuk izate ditugu, bueno, hori guzti hori, ez, badira, ez, eta Imanolek horren inguruko datu asko, ez, asaldu bizkigu, eta multzoka, ez, demografiari, ez aio horren beste interesatzen norbanakoak zer egiten duen, baizik eta, ez, ohikoa dela, populazioa multzotan jartzea, ez, aldagai desberdinen arabera. Guzti honek baditu gutxienez, ez, edo gaurkoan nik ekarriko dituan 3 ondorio, niretzat demografiari buruz hitz egiten dugunean, hortxe presente izan behar ditugunak, kontuan izan behar ditugunak. Lehenengo badagoela zerbait, nik horrela izendatu dut batzutan, herri ikuskera demografikoa edo. Bai, ez da gauza bera demografiari buruz hitz egitea edo robotikari buruz. Azken finean demografiak, ez, guztiok daukagu, ez? Guztiok jaio gara, hil egingo gara, gertatu zaizkigu gauzak, ditugu, ez, bastakit, ez, familia esperientzia batzuk, edo esperientzia eza, badugu, ez, orduan, gure bizitzari buruz hitz egiten ari gara, eta beraz, badakigu, edo zein tabernetan hitz egin alduzu demografiari buruz, eta ez da bai da bat sortu. Bigarrena da, populazioaren erreferentzialtasuna iruditegi sozialean, esan nahi dut, populazioa badela zerbait pisua duena, ez, iruditegi horretan, eta bi adibide jarriko ditut, uste dut simpleak direla da, adibidez, behatokiak, lehen Imanolek aipatu du behatokiak urtero egiten duen barometro horretan, galdetzen dutenean, atzerriko zenbat jende bizi den gurean, proporzioa beti da dagoena baino gehiago, inkluso gutxi egon denean dagoena baino gehiago, ez? Orduan, iruditegian populazioak okupatzen duen lekua ez dator beti bat, datuek diotenarekin, herri ikuskera demografikoarekin gertatzen den bezala, eta baita ere, pentsatu, zientzia fikzioan, populazioarekin lotutako gaiek okupatzen duten lekua, bai? Zientzia fikzioa distopietan pentsatzen baldin badugu, hor dago oso liburu interesgarria, demografo katalan batek idatzia, descenso literario a los infiernos demográficos, biziki komendatzea gizuet, baina, ez, bueno, hor badago, ez? Eta hirugarrena izango litzateke salbuespenaren normalizazioa, eta hau da, oso labur azalduko dut, baina da, zergatik hartzen dugun eredu moduan estatu espainolari buruz hitz egiten ari naiz, ez? Baina ugalkortasunari buruz hitz egiten ari garenean eta bikote eraketari buruz, baby booma, izan zela momentu bat oso gauza arraroa gertatu zana. Bai? Orduan, hor gertatu zana arraroa izan zen, ez? Orduan, baina hori hartzen dugu eredu moduan, bai? Eta nolabait, salbuespena izan zena, erreferentzia bilakatzen dugu, eta horrela irakurtzen ditugu ere gerora gertatzen diren gauzak, ez? Badago beste Katalunian ikasi nuen nik demografia, eta gainera, bueno, talde potente bat dago, eta hor dago, orain Madriden dagoen, baina beste demografo bat, Julio Pérez Díaz, ez? Ispilatzei buruz hitz egiten duena, ez? Ilusioei buruz ero, ez? Nolabait, bueno, hobeto azalduko dudana urrengo diapoarekin. Beste asunto bat da, demografian, bestelako disiplinetan bezala, gauzei begiratu aldiegu momentuan, konjunturasko datuak jarri, ez? Ataratze gizuet argazki bat eta hemen gaudenok gaude, edo ikusi aldugu
melaunaldika ze gertatu den. Ugalkortasunari begiratzen baldin badiogu, esaten dut ugalkortasuna delako guztiok manejatzen dugun zerbait, edabidetan agertzen da, ez? Eta orain dela oso gutxi izan ditugu, ez, jaiotzetasen inguruko informazioa. Hementxe daukagu, ez, gaindegiak argitaratutako azken datua, esan behar dut, esan nahi nuen hasieran eta ez dut esan, baina galera, izugarrizko galera dela gaindegiak itxi izana, eta Euskal Herriko demografiari buruz hitz egiteko, ez, beraien lana ez jarraitzeak, bueno, ez dakit, hori, ez, gorpua bilakatu izana, ez dakit, gainera ez diegu ez agur duinik egin, orduan, bueno, hori, hor doala, ez, baina hori da ikusten dugun datu bat, bai, ez naiz hasiko datuak aztertzen, baina begiratzen baldin baduzue, belaunaldikoa, hor ikusten duzuena da, belaunaldika aztertzen baldin badugu, horiek erkidegoko datuak dira, ez dira gaindegikoak, ez, eustatekoak dira, ez, belaunaldika jendeak emakumeek zenbatume izan dituzten, bai, emakumeei buruz hitz egiten da, gehienetan ugalkortasunari buruz hitz egiten denean, eta ikusten duguna, eta hori bakarrik aipatuko dut, ikusten baduzue belaunaldirik zaharrena, ez, 2,6, batazbesteko 2,6 ume izan zituzten, bai? Eta batazbesteko adina 31,2. Horregatik esate dut, batzutan, ez, alderaketak egite ditugunean, begiratzen dugula momentu batean gertatu zenari, baina ez pertsonak, ez, ezurrezko pertsonek egiten zutenari, bai? Bueno, hori hor utziko dut, bale. Eta mito demografikoekin joango naiz. Lotuta dagoela, orain izan ditugun gauza hauekin. Lehenengoa da, zahartze demografikoa versus bizitzaren demokratizazioa. Zahartze demografikoari buruz asko hitz egiten da, ez dut nik ukatuko zahartze demografikoa moduan, ez izendatu den hori existitzen denik, arazo bat daukan hori izendatzearekin, bai? Azken finean, hizkuntza performatiboa da, eta zahartze demografikoaren atzean dagoen fenomenoa da bizitza itxaropena lusatu egin dela. Eta hori printzipioz gauza ona da, ez? Gauza ona da. Aukera baldin badugu egoera honean bizitzeko, ez? Eta osasunez bizitzeko, baina denbora gure bizitzaren lehengaia da, ez? Eta bukatzen denean bazulora, baina, ez? Eta batzuk ez dute bizitzeko gogorik, baina hori, igual bukaeran berrartuko dut gai hori, baina uste dut, badugula beste modu batean begiratzea fenomeno horri, baita ere ez delako gauza bera 65 urte izatea egun, edo 1950 ez? Gurean gertatu da zerbait dela adinen berdefinizio bat, eta orduan, ez, nolabait, uste dut, berpentsatu behar dugula, sartze prozesuari buruz hitz egiten ari garenean, zeri buruz ari garen hitz egiten. Nolakoak dira 65 urte eta gehiagoko dituzten pertsona horiek, eta gauza, hauzi hau, lotuko dut urrengoarekin, sartze demografikoa, ez daiz horretan sartuko, baina 19. mendean demografo frantsesek sortzen duten izendatze bat da, eta, bueno, zer ikusi handia dauka Alemaniarekin duten lehiarekin, baina nik, bueno, uste dut bizitzaren demokratizazioari buruz hitz egiteak zentzu gehiago duela, ez? Nolabait jende gehiago daukagu aukera sartzeko, eta hori, printzipio zerbait da, ona da, eta bigarrena da, badagoela joera bat nolabait egiteko lotura batzuk, populazio zehatz batzuk, eta baliabideen arteko balizko harreman bat, balizkoa diot, zalantzan jartzen dudalako, eta hor demonizazio bat edo sortzen dela. Hau, COVID-ekin oso argi ikusi dugu, ez, COVID neurriekin, ez? Baina, demografiari buruz hitz egiten denean ere gertatzen da, eta hiru auzi ekarriko ditut ona, ez ditut zehatz mehatz aztertuko, baina lehenengoa da pentsioen inguruko auzia, pentsioak nolakoak diren erabaki politiko bat da, pentsioak kontributiboak izatea erabaki politiko bat da, eta are gehiago, pentsioak kontributiboak badira ere, adine egiturari begiratzen diogunean, Imanolek lehen oso ondo esan duen moduan, 29 urte izateak ez du esan nahi enplegu bat duzunik eta kontribuitzen ari zarenik. Ez, inondik inora. Orduan, guazen beste gauza batzuei begiratzea, eta gaina esaten baldin badugu, jaiotza gehiago nahi ditugula, horiek, 30 urte izan arte edo, mantendu behar dira, Eta lehen Loreak esaten zuen, nor zainduko ditu, nork izango ditu. Desiratzen ditugu, batzuk, nik ez dut desiratzen, baina batzuk desiratzen dituzte, jaiotza tasak igotzea pentsatu gabe nortzuk izango diren guraso. 22 urteko
gazteek, eta aiton amonek ere, hoiek ere zainduko dituzte eta mantendu. Zagit, uste dut batzutan saideziratzen dugun pixkat zalantzan jarri behar dugula. Bai, hori izango litzateke demonizazioaren asunto bat, ez? Nolabait adineko jendearekin ze gertatzen den. Ze hor gertatzen ari dena da, adineko hoiek egiten dituzten ekarpenei, dela lan egiten dutela, ez dute plegu bat izango, baina lan egiten dute, zaintza lanetan lan pilo bat egiten dute, bigarren etxe bizitza bat dute hoietako batzuk, eta hoietako askotan beraien ondorengoak bizi dira, ekonomikoki batzuk sostengatzen ari dira beste batzuk, orduan ekarpenak. Migranteekin gauza bera, badago, ez, hori, zurrumurru hoiek, migranteak laguntzak, eta gutxiago hitz egiten duten ekarpenei buruz, eta gutxiago hitz egiten dugu, ez, zen olako balditzetan bizi diren gurean, ez? Hoietako batzuk esklabutza egoeretan eta guk hori baimentzen ari gara, ez? Eta, bueno, horri uste dut buelta bat eman beharko geniokela, eta hirugarrena litzateke ugalkortasunarekin gertatzen dena beti gaizki dago eta beti emakumeen ardura da. Bai, eta leku batzutan ume gutxi jaiotzen direlako eta beste batzutan gehiegi jaiotzen direlako, bai? Eta gainea, badirudi demografiak emakume eta gizonei buruz hitz egiten duenez genero ikuspegia duela, baina ez. Gehienetan ez dago inondik inora. Agertzen da, gauzak ikusten ditugu, ez? Ikusten ditugu generoaren arabera antolatuta, baina ez dago genero eta are gutxiago irakurketa feminista bat, ez? Ana Kabrea aipatzen zuen Imanolek lehen, eta Ana Kabrek esaten zuen demografia, ez, abeltzaintzarekin lotutako ezagutza esparrua dela, ez? Nolabait emakumei begiratzen diela, erritzen dutelako. Bai, holako gauza bat, bai? Orduan, bueno, hau Imanolek erakutsi du, orduan nik ez dut erakutzikoak, mugitu zait pixka bat, aurrera egingo dut, hau, hemen jarri dut horrela lehengoko taula bera gizonezkoekin, ikusteko ez garrantzitsua dela ugalkortasuna ere gizonezkoekin lotzea, bestela badirudi emakumeen gauza badela, baina ez naiz gehiegi sartuko horretan, eta horrela denbora pixka bat izango dut honetaz hitz egiteko, ugalkortasunarekin bueltaka. Lehenengo da, uste dudala galdera ez dugula modu egokian egiten, eta antropologoek oso argi izan digute, bai Paula Tabetek orain dela ez dakit 85ean idatzitako artikulu batean, baina gero bada igual zuetako batzuk ezagutuko duzuen Elizabete Imazek, eta esan dute, galdera aldrebes egin behar da, galdera ez da zergaitik jendeak ez dituen umeak, jendeak umeak izate ditu da, zenolako, noiz erabakitzen duen jendeak umeak izatea, edo zenolako elementuak daude hor, bai? Eta orduan nolabait buelta eman galderari, jendeak umeak izate ditu, guazen, gaina, gurean, ez, argi dago, bueno, ia erabateko zorroztasunez kontrolatu aldugula, noiz arte ez dugun nahi, gero nahi dugunean, bueno, batzutan hor arazo gehiago daude, baina ez izatearena, ez, kontrolpeko gauza bat da, orduan, ez izatetik, noiz erabakitzen da baietz, ez, eta agian begirada hor jarri behar da, eta ez letania horretan da, ez dago umerik, ez? Eta, bueno, horren arabera, hor badaude, askotan, nahi baldin baduzue, ugalkortasunaren jeitxieraren inguruan hitz egiten denean, agertzen diren argudiotako batzuk, ez? Eta, aipatu izan den argudio horietako bat da, ez, emakumeek parte, lan merkatuan, ez dakit, parte hartze handiagoa dutela, beste batzuk esan dute, ez gero eta individualistagoa garela, beste batzuk, ez, nolabait, familiak, eta hitz egingo dugu familiei buruz pluralian krisian daudela, bueno, datuek esaten digutena da, hori, pues ez dela gehiegi sostengatzen, ez? Justo Europari begiratzen baldin badiogu, emakumeek zenbat eta parte hartze handiagoa izan lan merkatuan ugalkortasun indizeak altuagoak dira, ez? Begiratzen baldin badiegu, ez? Askotan demografian beti horrez, Suezia, eta ez? Nik 80. hamarkadan ikasi nuen demografia Katalunian, eta benetan bukatu nuen Sueziaz, ez dakit noraino, ez? Beti horra begira, baina egia da, suposatzen dela hor, ez? Balore postmodernoagoak dituztela, jende gehiago bizi dela bakarka,
ez dakigu erabaki dutelako edo horrela bukatu dutelako, baina horrela eta baita ere, nahi baldin baduzue, familia egitura anitzagoak direla. Beraz, esan dizkiguten gauza horiek, badirudi ez dutela oso ondo funtzionatzen, ez? Badaude egiturazko elementu batzuk, adibidez, bai Elisabete Imazek aipatzen dituela bere lanetan, eta bestelako demografoek eta Imanolek ere lehen aipatu dituenak, nik uste dut horiek direla egiturazko elementu batzuk, agian aldatzen baldin baditugu eragina izango dutenak ugalkortasunean, ez dakigu, zigur, ez dakigu gertatuko den, baina bestela ere aldatzen baditugu, eta irudikatzen badugu zenolako herrian bizi nahi dugun, seguraski, ez dakit, orekatuagoa den eta bizitzak duinagoak edo jende gehiago bizitza duina izateko ez aukera irekiko dituztenak. Dela, bueno, zenolako, zer egingo du, zer gertatzen den, lan merkatuan, eta zenolako enpleguak sortzen diren, nola banatzen diren, eta horrekin zein da, biztanleriaren harremana jarduerarekin, zer gertatzen da etxe bizitzekin, uste dut hor badagoela elementu gako bat, lehen plentzia mungia agertzen zen hor ere bigarren erresidentzia asko daude, eta baina jendea mugitzen ari da horruntza, arrazoi desberdinak direla medio, baina uste dut, ez dagoela gurean, etxe bizitza publiko-politiko sendo bat, ez daukagu etxe bizitza lokairuan, okupazioa penalizatuta dago, esan nahi dut, guazen pentsatzera horretan, datuek esaten digutena, ez dut ekarri badago horlako grafiko bat oso polita, baina datuek esaten digutena da, kualitatiboki gauza oso interesgarriak gertatzen ari dira, baina kualitatiboki jende askok bikotean izaten ditu umeak eta beste etxe bizitza batean, eta etxe bizitza batera, zure gurasoena edo zure jatorrizko familiarena ez den etxe bizitza batera sartzeko aukerak, urriak dira momentu honetan gazteentzat, orduan horrekin zer gertatzen den genero harremanekin, bai? Zer gertatzen den genero harremanekin, badago Peter McDonald deitzen den soziologo australiar batek horrek ikertu du oso ondo, genero harremanak zenbat eta desorekatuagoak izan ugalkortasuna jeitsi egiten dela, eta desorekatuak izan daiteke zer gertatzen ari den esparru publikoan eta zer gertatzen ari den esparru pribatuan, bai? Baina, hor badago zerbait, eta zer gertatzen ari den genero harreman nik esango nuke ez dago kiola bakarrik, eta umeen zaitzari. Osea, umeen zaintza ez da genero harremanak, da genero harremanen zatitxo bat, txiki bat, baina askoz ere zabalagoa da genero harremanen esparrua, eta bukaeran berrartuko dut asunto hau, eta baita ere, nik uste dut, nire, botako dut bukaeran esan behar nuen, baina uste dut ere familiak deszentratu behar ditugu. Ze politika guztiak egiten ari dira, ez dakize familiei begira, ez. Bestela jartzen dugu hor erdigunean balizko egitura bat, familia nuklearra, Imanolen datuetan begiratuta, momentu honetan Euskal Herria 130 dena, guazen pentsatzera pertsonengan, guazen pentsatzera politikak bideratzera pertsonetara, eta nahi baldin baduzue biziki edaitza unitatetara, baina horrela pentsatzera, eta orduan nik uste dut hor aldaketa batzuk egiten baldin baditugu, justuagoa den gizarte batean biziko garela, ez? Eta agian ugalkortasuna igokoa edo ez. Hori ez dakit, baina uste dut ez dela. Eta gero, niretzat dago hor laugarren elementu bat edo nahi baldin baduzue, badakit hor eztabaida handia dago, ez da nik horretan sartu nahi dudala buru belarri, baina gurasotasuna eskubide bada, nire ustez ez, nire ustez gurasotasuna aukera bada, baina askotan eskubide moduan irakurtzen da, eta azken irakurri baduzue, jaiotzen tasen inguruan agertu diren iritzi batzuk edabideetan,
erabiltzen den argudioetako bat gauza batzuen inguruan hitz egiteko, eta, bueno, zilegi da, baina da, eta Teresa Castro Martín dela nik, ez dakit, miresten dudan, demografo batek ere, berak ere esaten du, da, jendeak dituen seme-alabak baino gehiago izan nahi dituzu, jendeari galdetzen diozu zenbat seme-alaba izan nahi dituzu, eta esaten dizuna da, 2 koma ez dakizen, eta gero 1 koma ez dakizen bat ditugun. Orduan, berak planteatzen du, bueno, 2, esaten dizu, 2 koma ez du inork esaten, baina bataz bestekoa egiten duguna agertzen da, ez? Eta berak esaten du, hor dagoela, zerbait irabazteko tartea. Ja, tamalez, susmatzen dut jendeari, edo niri behintzat galdetzen bai, eta zen olako etxe bizitzan bizi nahi dudan, seguraski, ez dator bat, justo, daukadanarekin, edo zen olako lan jarduera nahi nuke, pues ordu gutxiago, ez? Eta, orduan, kontuz ere, badirudi, demokrazi agabezi bat dagoela, jendeak ezin duelako, ez? Beraien gurosatasun, ez dakit, aurre ikusutako gurasotasuna gauzatu. Ja, baina eske idealean hitz egiten ari gara. Eta gero lurrera jeisten garenean, bueno, kontuz gauza horiekin. Nik uste dut hor, adibidez, Sara Lafuente, lan egiten duela, bueno, argitaratu du orain dela gutxi mercado reproductivos, crisis, deseo y desigualdad, hor planteatzen dituela hausnarketa batzuk, ezin naizela ni orain sartu, baina da, bai, guraso izan eta guraso izateko bide horretan zenbat gauza galduko ditugun, ez bakarrik banakakoek, baizik eta gizarte moduan, ez? Hola, bueno, hor, gai oso potoloa da, baina, bueno, manijoa, ondo, eta orain planteatuko dut, beste irakurketa bat bizitza duinak, ez, hori da, ez, nolabait gaurkoan zuekin partekatu nahi nuke, hauze delako nire ustez prospektiba egiten dugunean, edo non egon nahi dugun hori irudikatzen dugunean, niretzat hemen agertzen diren elementuak kontuan hartzea ezinbestekoa da. Lehenengoa da, zer egiten dugu atzerritartasun legea eta migrazio politikekin. Osa, esan nahi dut, ari gara, ez, nik batzutan esaten dutenean jende gehiago behar da esaten dut, atzerritartasun legea deseustatuta, mugak ireki. Osa, bidea, kopurua baldima da arazoa, bidea erresa da. Gero, etorriko dira tentsio batzuk, eta ez dakiz zer. Baina, uste dut, gizarte moduan, ez dela onargarria bidazoan jendea hiltzea, eta aldi berean egotea esaten jaiotza gehiago behar ditugula. Eta, orduan, uste dut, migrazio politikekin, eta hor, eta gero, gure artean bizi direnak nola bizi diren, baina hori badela zerbait oso argi izan behar duguna, eta horren inguruan proposamenen bat egin beharko genukela, oso lotuta dagoelako zaintzaren auziarekin, uste dut, zaintzaren auzia momentu honetan, eta zaintza auzi hau oso lotuta dago ere lehen aipatu dudan genero harremanekin. Zer nahi dut, zaintza auzia nola konpontzen ari da, ez dut esaten horrela bakarrik konpontzen ari denik, baina bide nagusietako bat da externalizazioa, beste batzuk zaintzen egiten dituzte zaintza lanak, eta hor, jendea, zen nolako baldintzetan, edo horko emakumeek zen nolako baldintzak dituzte, eta hori lotuta dago atzerritartasun legearekin. Ze atzerritartasun legea ez balego edo beste modukoa izango balitz, pertsona batzuen bizi baldintzak beste modu batekoak izango lirateke. Nik uste dut, zaintza pentsatzen dugunean, uste dut ez gerola Felix Agirretak hitz egingo du, eta berak sakonduko du horretan, baina uste dut, eskatu behar dugula publifikazioa, erresidentziena, udalek emate dituzten zerbitzu guztiena, pentsatu behar dugula adineko pertsonen bizi baldintzetan, COVID-ean asko agertu dena, baina baita ere langile horien bizi baldintzetan, asko ere gutxiago hitz egin dela horretaz, zen nolako baldintzetan ari dira, eta horiek dira zaintza bermatzen ari direnak, pixkat hori, zer egingo dugun lanarekin, eta nik eskertuko nuke lana pentsatzea, ez bakarrik enplegua, enplegua baino zerbait gehiago, zer egin asko ditugu, gure gizartean aurrera egiteko, erreproduzitzea ez da bakarrik umeak izatea, edo umeak ekartzea, da bizitzak mantentzea, eta hor lan asko daude, eta oso modu desorekatuan banatuta daude, orduan, guazen berpentsatzera,
zer nolako enpleguak behar ditugun, zelen esaten zuen Imanolek, hor burdina eta berdin dio pianoak edo tankeak egitea. Dio, berdin, tankeak ez ditugu behar, ez? Osea, tankeak ez ditugu nahi, ez? Osea, badirudi, uste dut ekoizpenetik ere at utzi beharko ditugula zenbait gauza, eta hor, transizio neurri batzuk hartu beharko dira. Zaintzarekin hartu beharko ditugun moduan, ezin ditugu bapatean, ez dakit. Eta uste dut lur, PDF-ek dituzten gauza da, azken momentuan ezin dituzula aldaketak egin, ez? Baina lana jartzen duen tokian, lana eta lurra pentsatu, ez? Bizikletan etorri naiz eta harmonakoekin pentsatzen ari nintzen, pentsatzen etorri naiz, ez? Zer egiten dugu lurrarekin? Jabetza, benetan, hori, ez? Etxe bizitza eta lurra, hori, etxe bizitza eta lurra, ez lana eta lurra, esan nahi nuen, ez? Hor, nik uste dut berpentsatu behar ditugula gauza batzuk, nik, gaur hemen muturreko zerak proposatzeko zera hartuko dut, ez? Askatasuna, nire ustez, etxe bizitzaren jabetza pribatua, ez dakit, deseustatu beharko genuken zerbait da, edo bentsat, ez? Hortzmugan hori izatea, ez da gertatuko, nik ez dut ikusiko, baina goazen hori irudikatzera. Ez dauka zentzurik izatea etxe bat, hogeita 15 urte dituzunetik, 80 urte edo 80 dituzunera, beharrak ez direlako berdinak, ni laugarren pisu batean bizi naiz igogailu gabe. Pero ez dakit noiz arte aguantatuko dudan egunero, ez? Igotzen eta jaisten. Orduan, pentsatzea beste modu batean, ez? Etxe bizitzarekiko harremana ere, eta baliabide naturalen ustiak eta ere hortxe dagoela, ez? Nolabait, irudikatzen dugunean non egon nahi dugun, muga batzuen barruan kokatu behar ditugula gure buruak, ez bakarrik gurekiko, baizik eta munduko beste leku batzuetan bizi diren hoiekiko. Oso argi izan behar dugu gure bizi moduak, ez, egiten duena da, ez, bizitza krisiak sortu munduko beste leku batzuetan. Eta orduan, iruditzen zait horri ere begiratu beharko geniokela. Eta nahi baldin baduzue, ez, zabalagoak diren edo egiturazkoak diren elementu horietatik jeisten baldin bagara, ez, agian guretzat demografiarekin lotuagoak dauden gauza batzutara, niretzat besteak oso lotuta daude, genero harremanekin ze gertatzen den, eta uste dut, batzutan oso irakurketa baikorrak egiten direla, eta badirudi ez dena aurrera, ez dagoela progresioaren irakurketa hori dena aurrera doa, eta tamalez nik uste dut ez dela horrela. Eta orain ekarriko dut, azken aldi honetan, bizitzaren kasualitateak, Maider Barañano eta Laitz Uriarterekin hemen daudelako diot, ez? Tokatu zaigu egotea askotan elkarrekin, eta lehengoan izan genuen aukera entzuteko, hori maskulinitate berrien inguruan hitz egiten zuen pertsona bat, ez dut izena izango, eta pixkat atara ginen hortik, hola, ez, bastante deseroso, ez dugu behar gizonezkoek izatea baldintza hobeak zaintzeko. Ez, behar duguna da, oraintxe, dauden baldintzetan, ez, gauza batzuk beste modu batean banatzea. Eta ez bakarrik zaintza eta ez bakarrik umeen zaintza. Zaharren zaintza eta baita ere, eremu produktiboan ere, ez, genero, oreka, edo nahi baldin baduzue, orekatuagoak diren, ez, harreman batzuen bila jutea. Horrek, eragina duelako, ez, bilakaera demografikoan ere. Saltza nahi dut, dena lotuta dagoela. Gero, belaunaldien arteko harremanak ere hortxe daude, Loreak aipatu du, ez, bere hitz aurrean, hori dela gatazka moduan aurre ikusten den zerbait, izan daiteke gatazkatsu edo gozoa bilakatu aldugu, depende nola planteatzen dugun, egia da gaudela momentu batean, ez dakit zuek nik jaio nintzenean birramonak eta birraitonak nituen, oraindik amama badaukat eta igandean 52 urte egingo ditut, orduan, aukera daukagu, guk izan dugun aukera da, beste belaunaldi batzuk izan ez dutena, dela beste belaunaldi batzuekin gauza batzuk partekatzeko, bere karga dituena, zaintza da hoietako bat, baina baita ere gauza asko eman dizkigutenak, materialak zein simbolikoak, bai? Orduan, hortikan ere aztertzea belaunaldien arteko harremana, familiak dezentratzea horrek presa duen zerbait da, nerea buruz, ze bestela ez goaz oso zuzen, eta ja, geratzen zaidan azkenengo minutuan,
planteatuko dut gauza bat, dela meloi bat irekitzea, hori ez, hemen nagoen ez, horretarako aukera daukat, dela bizitza eta heriotzaren gaineko gogoeta bat egin beharko genukela gure gizartean nire ustez, uste dudalako bizitza luzea izatea gauza ona dela duina den bitartean, baina uste dut momentu honetan bizitza asko luzatzen ari dela ez duintasunean, eta ze punturaino jendea medikalizatua mantentzea eta horrela bizitzak luzatu eta luzatzeak zentzua ote duen, hori da, agian nahi baldin baduzue, nire ez dakit, hausnarketa bat uste dudalako horrek ere zaintzan, eta mesedez ondo ulertu, ez dut esaten jendea akatu behar dugunik, esaten duana da agian medikalizazio maila jaitsi egin behar dela eta bestelako bizitza bukaeretan pentsatu galdugula. Eta, hause da zuekin partekatu nahi nuena, eta eskerrik asko. Eskerrik asko, Marta, meloi guzti horiek irekitzeagatik. Hori da, dena da demografia, ez da. Galderak, iradokizunak. Inorra animatzen da? Bestela nahi botako dut gauza bat, ez? Dela, animatzeko, berotzeko pixka bat. Askar egin dudalako, baina ez planteatzen dudana ere da, uste dudala, ez, batzutan, demografiari buruz hitz egiten denean, bi gauza planteatuko nituzke. Alde batetik, ez? Nolabait, demografia atzaki moduan erabiltzen dela, ez? Berez politikoak diren erabaki batzuk, ez? Argudiatzeko edo, bigarrena, zergatik ematen dizkiguten, edo zergatik sortze ditugun guk ere, esan nahi dut, baina zergatik lan egiten dugun adierazle batzuekin eta ez beste batzuekin. Zergatik horren beste zera, badakit ez, jaiotza tasa kalkulatzea erresa da, baina gazteleraz deitzen zaio tasa bruta, eta euskeraz gordina, ez dakit. Zergatik ez dugu finagoak diren adierazle batzuekin lan egiten, ez, adibidez belaunaldikoak, ez, nolabait, beste nonbaiten jartzen dutela begira da, bai? Eta orduan, agian gauzak pentsatzeko beste zera bat ematen digute, ez? Orduan, pixkat, horren inguruan pentsarazteko gonbidapena zan gaurko nire ekarpena, ez? Nolait, badaudela neurtzeko, ez? Zenbat bizitza urte sortzen diren, hori dela oso neurri frantsesa ez dena erabiltzen, baina, bizi itxaropena izan daiteke. Pentsatu, eta jaiziltzen naiz, pentsatu, 20. mendearen hasieran, Estatu Espainiarran jaiotzen zenaren jende erdiak 15 urte izatera heltzen zan. Orduan, hor egon den aldaketa, 100 urtetan, edo 1 urte baino pixka gehiago, oso handia da. Belaunaldi batzuk, jundira, bizitza urteak irabazten. Gerra zibila baina aurrerago jaio ziren batzuk, gerra pasatzea lortu zuten hoiek, gerora, aurretik zaukatena, baina bizitza itxaropen luzeagoa egon da. Orduan, bizitza berak luzatzeak, badu eragin bat ere, seguraski, badu, nolabait, jaiotzen jaitsieran. Hor, badaude demografo batzuk hitz egiten dutela, ugalketa iraultzaren inguruan, egon gaitezke ados edo ez ados, baina uste dut, nolabait, prozesu demografikoek ere eragina dutela, jaiotzaren edo ugalkortasunaren jaitsiera horretan. Jaiotzen diren horiek, helduak izatera heltzen direlako, ez? Ya está, listo. Inork zerbait komentatu nahi du? Jule. Eta, ze adierazle berri edo, esan pixka bat gehiago alba dezu, ze adierazle berri edo ze gauza berri neurtu behar dira, edo ez dakit da izaten dira. Nik planteatzen dudana da, adierazle berriak baino,
uste dudala, belaunaldika adierazleak eraikitzea, gauza askorekiko ezin dugu, Euskal Herri osorako gero hor daude zailtasunak, ez? Baina behintzat, ez, pentsatzea ez horren beste momentuan zer gertatzen ari den, baizik eta ikustea, ez, belaunaldien portaera nolakoa izan den, horrek lagunduko ligukela ere etorkizuna irudikatzen, ez? Nolabait, bueno, momentu batean gertatzen dena, kojunturak ere eragin handia duelako, ez? Covidek eragin handia du, momentu batean gertatzen den horretan, baina gerora agian, ez, denborarekin begiratzen baldin badugu, orduan, pixka bat, begirada longitudan dinal horri leku gehiago egitea, bai? Hori da, nik planteatuko nuken gauza bat, hori, ez? Izpilatze horietan ez jausteko, ez pentsatzeko 1970ean jendeak zituela, ume pilo bat, ez? Ari ziren, belaunaldi desberdinetakoak batera izaten, baina hori da